Egun on danoi eta eskerrik asko guretzat hain garrantzitsua eta benetan hunkigarria izaten da bilen egun hau gurekin partekatzea erabaki duzuen hori. Benetan ongi etorri eta eskerrik asko. UEMarentzat gaurkoa egun handia da. Gaur 4 udal gehitu dira gurera eta hauekin 100 udalerrien langa gainditu dugu. 101 udalerri izango gara gaurtik aurrera zehazki. Arankudiaga, Zoilo, Arruazu, Donestebe eta Etxebarria dira 4 herri hauek. Gure artean ditugunez, betoz ona eta arditzagun txalo handi batekin bertako alkateak. Gaur ni ari naiz UEMan izenean hitz egiten, baina 100 lagunek urte askotan egindako bidearen azken katebegia besterik ez naiz. Udalerri berrietako alkatez eta udal ordezkariez gain, gaur gure artean ditugu udalerri euskaldun ezberdinetatik etorritako dozenaka alkate eta zinegotzi ere. Nik nolabait guzti hauen izenean hitz egiteko ardura besterik ez dudanez, nahiago nuke hemen oholtzan ondoan banitu. Ezin guztiei leku egin ordea. Beraz, horien ordezkari bada ere, UEMaren ibilbidean hain garrantzitsuak izan diren lehendakariak hemen gurekin egotea nahiko nuke, baita burubelarri lanean aritu zaten zinegotzi eta bestelako ordezkariak ere. Hauekin batera, baita egunez egun, udalez udal, UEMaren zerbitzuak eta lanak bideratzen aritzen diren eta hain ezinbestekoak diren UEMako langileak ere. Eto daitezela guztiak txalo bero batekin. Eskerrik asko bihotz-bihotzez guztioi urte hauetan guztietan bidelagun izateagatik. Zuen babesarekin gaur hemen gustora legoken bat baino gehiagotaz akordatzen naiz. Ez ditut guztiak aipatuko, baina bai UEMak egindako bidea eta gaur egun duen babesa ikusita gustora legokeen bat. UEMaren sortzaile, bide urratzaile, koordinatzaile eta arima izan zen Iñaki Arregi. Ik ereindakoa usta derra ematen ari duk Iñaki. Eskerrik asko. Atxurritik Ebrora, euskarari eutsi dion eta euskaraz bizitzeko autu egin duen herri bateko 100 eta 100 lagun bildu gara gaur hemen. Mila esker denoi. Eta mila esker gaur gurekin egon nahi izan duten bateko eta besteko erakunde publikoetako eta euskalgintzako ordezkariei ere. Baita, herriz herri eta auzoz auzo, euskera 4 haizetara zabaltzeko lanean aritu zareten herritar guztiei ere. UEMaren ibilbideko mugarri nagusietako batek bildu gaitu gaur hemen. 100 udalen langa gainditu dugu. Eta ez da nolanahiko marka. Euskal Elkargoaren ondoren, Euskal Herriko mankomunitaterik handiena gara udalerri kopuruan. 17 udalek sortu zuten UEMa 1981an, Aizarnazabalen. Denen artean, 12.000 biztanle zituzten. Udal haiek orduan. Gaur, 101 udalerri gara eta 305.000 biztanle gara.
1981 hartan ia dena zegoen egiteko administrazioan. UEMA sortu zuten arnasgunetan euskarazan hizkuntza nagusia kalean eta etxean, baina ez udaletxean eta administrazio publikoan. Hori iraultzea zen UEMaren lan nagusietako bat. Euskara noraneiko izateko ametsa udaletan garatzea. Harrezkero, bide luzea egin dugu, eta gaurkoa esan bezala mugarria da. Askotariko euskaltzaleen eta herri ordezkarien bilgune bihurtu delako UEMA. UEMak lortu duen sendotasunaren isla ere bada gaur hemen bildu zareten askotariko ordezkarien eta eragileen bilduma ederra. Ibilbide luze horretan, UEMak urratuz eta urratuz egin du bidea. Hasieran inor gutxik erabiltzen zituen kontzeptuak edota arauak hizpidera ekarrita. Gaur egun, inok gutxik jartzen du zalantzan, euskaldun dentsitate altuko eremuek zinezko garrantzia dutela euskara indarberritzeko. Eusko Jaurlaritzak abenduan argitaratu zuen euskarari buruzko iritzien inguruko inkesta bat eta begiradatua. Herritarren 84% adierazi dute euskara nagusi den lekuak sortu eta babestu egin behar direla. Pauso handiak eman ditugu, baina bidea ez da erreza izan. Askotan tokatu zaigu korrontearen kontra jardutea, epaitegien espatapean aritzea. Baita oraindik ere, azken asteetan ikusi dugun bezala. UEMaren proiektua zapaldu nahi izan dutenei ere erantzun behar izan diegu. Euskararen bilakaeraren aurrean begiak irekierazten aritu gara, eta hizkuntza politikan pauso sendoak eta ausartak emateko bideak ere zabaldu ditugu. Hori ere, baita udalerri euskaldunen ardura, eta UEMak bere gain hartu duena. Euskal Herria euskalduntzeko bidean, pauso gehiago emateko harrobia dira udalerri euskaldunak, eta euskara indartzeko aukera ez ezik, bideak zabaltzeko ardura ere badugu udalerri euskaldunok. Baina horretarako behar dugu orube bat, euskara garatzeko aukerak, baita lege aldetik ere. Ez dago esan beharrik, 30 urte pasatxoko ibilbidean aldaketa handiak gertatu direla. Euskararen egoera aldatu egin da, eta horrekin batera UEMaren egoera eta funtzioak ere aldatu egin dira. Aste honetan bertan argitaratutako datuek erakusten duten bezala, UEMaren euskararen ezagutzan aurrera egin dugu orokorrean nabarmen, eta horri esker udalerri euskaldunen kopurua nabarmen igo da. Pentsa, UEMA sortu zenean, Hernanin, herritarren erdiek etzekiten euskeraz, eta gaur egun Hernani UEMako kide da. Beste tipologia bateko udalerriak etorri dira mankomunitatera, eta bilakaera ikusita etorriko dira gehiago aurrera begira ere. Arnasgune ez direnak, euskararen nagusitasun erabatekorik ez dutenak, egoera berria da hori, eta oinarri horrekin lan egin behar dugu. Izan ere, ez ditugu bete gure aurreikuspen guztiak, edo espero genituenak bederen. Batez ere, azken urteotan. Erabilera orokorrean motelaldian sartuta dago Euskal Herrian. Aldaketa sozial eta demografiko handiak ari dira gertatzen urteotan, eta euskararen normalizazio prozesuari bete-betean eragin diote. Beraz, gure ikuspegiak eta jardunak berritu beharrean gaude, baita udalerri euskaldunok ere. Udalerri euskaldunetan eta arnasgunetan ere ez ditugu bete duela 30 urte jarritako helburu guztiak. Eremu formalean, udaletan aurrerapen handiak egin ditugu, eta alde horretatik urratsak egin ditugu UEMaren jardunildo estrategikoetako historiko baten. Baina aldi berean, zulo handiak agertu zaizkigu udalerrietan. Ahuldu egin zaizkigu arnasguneak, erdararen sarbidea eta erauntzia gero eta nabarmenagoa da, aldaketa sozialek mugatu egin dute euskararen aurrera bidea, bilakaera demografikoa ez dugu aldekoa eta abar luze bat. Horregatik, UEMaren lan ardatz nagusia da horixe bera azken urteotan. Udalerrien euskalduntzea, askotariko eremuetan eragitea, eta hizkuntza politikari zeharkako begiradaz begiratzea. Badugu horren premia, zeren hizkuntza politika egiten baita ogasun sailetik, etxe bizitza edo hirigintza sailetatik, ekonomia sailetik, hezkuntza sailetik, turismo sailetik, lurralde antolaketatik, eta abar. Hizkuntza politika egiten dute horiek guztiak,
eta ez beti euskararen aldekoa. Udaletan badago zer egina, eta jarraituko dugu horretan, baina lehentasunak eta urgentziak beste eremu baten daude orain. Kontziente izan behar dugu horretaz, eta mugitu egin behar dugu. Inertzia erdararen aldekoa da, eta egoerak mugitzea eskatzen digu, berandu izan baino lehen eta euskara erabat bigarren mailakoa bihurtu baino lehen. Gaur mugarri bat jarri dugu. 101 udalerri euskaldun biltzera heldu da UEMA, eta ospatzeko eguna da, baina ekinean jarraitu behar dugu. Udal eta foru hauteskundeak gainean ditugu, eta horien ostean udaletan agintaldi berria hasiko da aurki. UEMarentzat zinez agintaldi garrantzitsua izango dena. Plan estrategiko berria onartuko dugu, eta etorkizuneko lan ildoak zehaztuko ditugu. Udalerri euskaldunen errealitatea aldatzen ari denez, euskararen egoera soziolinguistikoa ere halaxe aldatzen ari da, eta derrigorrezkoa da gure jarduna etengabe berritzea eta horietara moldatzea. Horri erantzuteko giltzarriak eman nahi dizkiegu udalei agintaldi hasiera honetan. 100 udalen langa gainditu dugu, baina udal gehiagok ere badute aukera oraindik elkartzeko. Dei hori ere zabaldu nahi nuke. Batu ditzagun gure indarrak, lortu ditzagun sinergiak, elkarrekin gehiago egin dezakegu eta. Egia esan badugu zertan eragin euskararen normalizazio prozesua azkartzeko. Euskararen aldeko adostasunak berritzeko garaia da, baina baita ezagutzan egiten ari garen pausuak erabilerara eramateko egiturazko erabakiak hartzeko garaia ere. Benetako erabakiak hartzeko garaia da. Arnasguneak eta udalerri euskaldunak garatzeko eta babesteko garaia ere bada. Hori erraz esaten da, baina erabaki sendoak eskatzen ditu horrek, eta horiek adosten eta azkartzen ahaleginduko gara. Bestetik, belaunaldi berrien egoeraz eta aldaketaz kontziente izatea eta horretan eragitea ere badagokigu. Hezkuntzan, aisialdian, zein pantailetan. Ezin ditugu belaunaldi berriak errudun gisa hartu. Haien testu ingurua nola aldatu den kontuan hartu gabe. Kontrakoa, belaunaldi berriei aisialdia ere euskeraz eskaintzeko neurri sendoak behar ditugu, eta horiek iritsi daitezen eragingo dugu. Aste honetako datuek berretsi duten moduan badakigu euskaldun gehienak ez direla udalerri euskaldunetan eta arnasgunetan bizi. Hala izango da datozen urteetan ere. Areago, gero eta euskaldun gehiago bizi dira euskara ofiziala ez den eremuetan, Ipar Euskal Herrian eta Nafarroan. Udalerri euskaldunak sendotzea eta udalerri euskaldunen arnasa zabaltzea ezinbesteko pausua da gainerako eremuentzat ere, euskaldundu daitezen. Urte hontan bide urratzaile izan da UEMA, eta horretan jarraitzeko asmo betea daukagu gaur hemen bildu garen udal guztiok. Hori dagokigu eta konpromiso hori berretsi nahi dugu. Bide urratzaileak izaten segiko dugu euskara bizi berritu darin eta noranahikoa izan dadin. Eremu guztietara heltzeko ordea bide lagunak behar ditugu. Bide lagun ausartak. Bide berriak urratzeko auto honetan lagun izango ditugunak. Herritarrek eman diguzuen ardura erantzunez, zor dizuegu Euskal Herri euskaldunaren orubeak sendotzea. Horretan ahaleginduko gara gu aurrerantzean ere. Arnasguneak arnasgune izaten segit dezaten eta gaur egun arnasgune ez diren udalerri euskaldunak arnasgune izatera bidera ditzagun. Euskal Herri euskalduna lortzeko bidean. Eta zuei, gaur hemen bildu zareten euskaltzale guztiei, eskerrik asko bidean emandako babesagatik eta egunez egun euskararen herria izan garela, euskararen herria garela eta euskararen herria izaten jarraitu nahi dugula erakusteagatik. Hau bazuek.